Eta ondoan nor dago? Ni. Logela duzue. Logela politena. Bai? Politena. Eta superondo dago. Eta oso ondo dago. Bai, zerua alde ikusi. Bai, eta da super polita. Eta biztaz alda. Eta hemen alda ikusi. Dagoenez, ia. Oye, fíjate que no se me enciende, ¿qué le pasará? Sugeak herrietan baina no. Etxe berezi batean, ezta? Nola deitzen da etxe hori? Udaletxea. Ba, begiratu etxe hori. Ikusten duzuan? Hori, lehen, orain dela urte asko, Gorozika herria zenean, udaletxea zan. Baina orain zer da? Aurrera begirat, Álvaro. Álvaro. Bagatuko ditu busitxa bat, eta izango dugu argazki bat egin da.
Horrela izango da inguru, nekazal inguru bat. Baserriarekin, arreekin, eta egongo dira beste elementu batzuk moztu beharko direnak eta pegatu beharko direnak fitxa horretan. Horri esatu zaio kolas, bai? Hartu dituzuela beste zati batzuk eta pegatu dituzuela fitxa batetan. Eta guk ere. Ikusten duzue, toki batzuk direla oso handiak, ez da marrazteko. Eta igual ematen du, nekatuko garela, edo... Teknika bat dago oso erraza, horrelako toki handiak diren tokia marrazteko. Hartuko duzu margoa, eta horrela etxan da jarri. Bai, eta horrela egin dezakegu horrela, eta asko zerrazago, bai? Eta gero adibidez, honen gainean gero egin dezakezu belarra, edo beste zerbait, Lorea. azpian hau dakagula, bale? Baina horrela errazago egitetan. Eta adibidez, etxe, baserria, zuhaitzak, eta horrelako gauza txikiak, margoaren puntarekin egin ezkero, hobeto, gelditzen, bale? Oso ondo baizu. Álvaro mugituko.
Zuk Andrea egin duzu zurea? Hasi zaite. A ver. argazki bat.
Joseba. Hauze da, logela principala. Hauze da, irakasleentzako baskaria. Errepikatu. Fija zaitezte. Arroz a la cubana, tomatekaz, eta ondo presentatuta. Vale, pues. Ez gara hartoiara bultatu. Grabatzen ari naiz? Esan zeo zer, garazi? Miau! Zug animaliekin beti, Nora goaz gero? Hortuei! Zer? Gero jolastera pixka bat, goaz? Ia mendik, neska? Garazi urruela! Goze zara, aplatera falta zeizu, ez da? Ez? Naiz ezala? Ze gozo dengoa, Rosa. Nor dabil kolpeka? Zu zabitza kolpeka? Garatuko gara bazkaldu gabe? Nik ez dut ulartzen, Zeiker? Ia, zure abizenak zelan dira? Abizenak. Zailago. Ahaztu zaizkizu ala? Zenbat aldiz esan behar dizkizut gauzak? Zenbat aldiz? Zatoz nirekin? Bai.
jarraitu jaten. Venga, Ari. Gozu dau. Ah. Zuk egizu zure lana. Izan duzu orain. Gracias.